calle Mayor pincharás, ¿no? Calle Mayor pincharás. Atarratzetik Bilbora, oraingoan atarratzetik Bilbora, Iruña barrena, Jimmy Chapa, Jimmy Chapa, Jimmy Chapa, Jimmy Chapa, eta orain bai, aldaketa, orain la única peña, bizikleta mesedez atzekaldean. Peñak ere, euskararen alde, Peñak ere, Peñak ere, eta la única ere, Goazen Iruña, gora besoak, gora la única, gora San Fermín, aita zuek, Jimmy Chapa, Jimmy Chapa, atarratzetik Bilbora. Hemen lekukoa, egunon Iruña iritsi da korrika. Lekukoa endian, la única peña une honetan. Lekukoa, Iruñetik Aldezarrera sartzeko ardura horrekin. Rugbilariak zareten zuen, sasoiko zaudete, klaro. Pankartako lagunak aurrera goneskak mesedez, ea lortzen duzuen. Mila esker, bai horixe. Eta orain aldaketa. La única kantapari, Peñaz Peña, Peñak ere, euskararen alde. Peñak ere, Peñak ere. Vamos, poliki, poliki, barurak. Jimmy Chapa, Jimmy Chapa. Jimmy Chapa, Jimmy Chapa. Peñak ere. Eta zer nahi dudon, iritsi da korrika. Lasai, lasai, kopian, salto, salto, salto. Eta kontuz, toki inportante batetik pasatu gara. Gure euskaltegia, gure bihotza. Hemen, 375 egunez, altzak dena ematen du, hiriarentzat. Hauko euskaltegiak, gora eka, gora lekukoa. Peinako kideak, lekukoa aurrera, baina korrikako pankarta du ikusten. Salamen bat gure euskaltegiari, aekari! Aldezarre euskaltegiari! Biro bihotzen mila esker! Aldezarra, egunon! Jimmy Lekukoa aurrean ikusi nahi dugu, eta orain bai jarauka sarea egunon! Aldezarrean bete betuak sartu gara! Utzitate
Peña Federazioari esker, gora lekukoa kuadrilla, Dipi Tapa, Dipi Tapa! Dipi Tapa, Dipi Tapa! Peñak ere, euskararen alde! Peñak ere! Peñak ere! Peña tokide txikiak eta gazteak! Dipi Tapa, Dipi Tapa! Dipi Tapa, Dipi Tapa! Udalean sartzeko zuen laguntza beharko dugu poliki, mesedez! Danok iritsiko gara Bilbora, ez dago presarik! Dipi Tapa, Dipi Tapa! San Francisco eskolaren aldamenetik! Euskaraz ikasten duen auzoa den Lezarra! Euskaraz bizi nahi duen auzoa den Lezarra! Aupa zuek! Txalo, txalo Iruña! Beso bat gora! Txalo Iruña, txalo, txalo! Ederkiari zarete, esturtzen doaz gure Lezarreko kaleak, zabaltzen gure bihotzak, edatzen euskara! Txalo bero bat aekari, lasterka eta zoragarri hau, erogarri hau, gure ekartzeagatik! Dipi Tapa, Dipi Tapa! Dipi Tapa, Dipi Tapa! Ederkiari zarete, Peña Federazioak udalari pasako dio momentu batetik bestera, batuko bazarete batu zaitezten pankartaren atzean, mesedez?
Iruñeko laguno, txalo handi bat mesedez, pankarteroi, eskuleko esportua egiten ari denera. Katalan bai, gure kultura, euskaraz gaitzeagatik, eskerrik asko Maider. Txalo bero bat, gure ordezkariari. Apa Maider, hau pasu! Iruña nere! Iruña nere! Iruña nere! Iruña nere! Eta honetan gaudela, festado grabatzen ari den honetan, Ander zorionak, Ander zaude! Urtezkotako, zorionak! Ander zardeko ordezkariak orain! Zazpi kilometro egin ditu! Siberutik Iruñera! Nabarrete auzoan txartzea, goaz? Auzoko konpasoratu zaigu! Gozatu kilometroaz! Dipi-japa! Eta hemen! Karmentareko kurba zure berri horretan! Eskerrik asko, torri karabatzeagatik! Hemen gaude! Hemen gaude! Txalo Iruña, guazen! Aldezaren kontra, gora mezuak! Gora Iruñeko aldezarra, gora zuek! Jipi-japa! Jantzia dute, gondoreko. Aldezarreko erraldoiekin, ordezkariekin, bizilagunekin! Jipi-japa! Aldezarreko bizilagunak, eder egin duzue! Eta korrika hau, zuentzat! Argazki ederra ingo dizuegu lekuko
langile guztiei! Dipi tapa, dipi tapa! Dipi tapa, dipi tapa! Lasai, lasai! Ale, adarraren izenean, ongi zaben? Bai! Barkatu! Antolatu gaitezen! Lasai, ale!
iritsi da, korrika, Gaztelu plazara, korrika, korrika bai, tipi-tapa, tipi-tapa. Dantza, dantza, komertziateak. Las sacanas,
gure esku korrikara egin ditugu 780 kilometro Siberutik Irunera. Aite, korrika! Arraio polan. Aite, korrika! Sí. Ha dicho pasar. Sí. Que casi no le dituela, atarratzetik atera zen lekukoa eskuetan. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! ¿Habéis perdido? Bakartako neskak eta mutilak eskerrik asko. Hasi sasoia zuena. Ura behar duzue, ez okizazte. Etorbide honetan entzun dadila. Hemen gaude. Hemen gaude. Parlamentuko ordezkariok, argazkien nahi duzue orain. Gora besoak, Iruña, gora besoak! Tenéis que haber hecho Instagram también.
eskuara inekukoa. Jimmy-tapa, Jimmy-tapa. Jimmy-tapa, Jimmy-tapa. Autoekin kontuz mesedez, bide bazterrean dauzkagun ibilgailuekin erne, eta segiko dugu festan, segiko dugu korrikan, Jimmy-tapa, Jimmy-tapa! Jimmy-tapa, Jimmy-tapa! Bagara, zerbait bagara, euskara gara! Bagara, euskara gara! Bagara! Ongi zoaz negatu gabe, nola duzu izena? Nola duzu izena? Animo gara lekukoa! Jimmy-tapa, Jimmy-tapa! Jimmy-tapa, Jimmy-tapa! Zabalgunean barrena, euskara zergatik ez? Hemen, gaude!
egingo dugu. Batu zazue, erpin batera, izkin batera bat, hori da, ederki! Beharko ditugu bolondresak handiagoa doa bankarta zabatu zuen artean neskak. Txalo, txalo, Iruña! Atxoak gure kontortzionista, baila zoan eskapistak. Behatze biduen izenean orain lekukoa! Jose aurreak bidezido behar dut audaretik ona! Doblete! Ara! Dibi txapa, dibi txapa! Dibi txapa, dibi txapa! Herri zerri igaroko gara eta igarotzen ari gara! Darratzetik, irtenzenetik, Iruñera! Eta Bilbora goaz! Eta orain! Euskara Bidearen izenean! Ana Oio! Euskara Kontseilariaren esku! Laguntzen ditu jaiera! Eta Euskara Bideako zuzendaria txalo bero bat! Iruko Kontseilaria! Amairuetako konpainia txalo bero bat zumei! Eskerrik asko korrikara batzeagatik! Ea bazterriak! Dibi txapa, dibi txapa! Dibi txapa, dibi txapa! Pues si está a la derecha baja Navarra, Cortes. Ezker eskubi kontizozko egin eta bigote
Nafarroako gobernuaren izenean, Euskal Herria ordezkari guztiak, gora lekukoa! Ea ba, estarri hori, jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Txalo, Irina, txalo! Zuen errimora, Zuk zuen errimora, zuen gurera, dantza! Bakarka koneskak zenbat kilometro dagoeneko? Dozena bat bai ez da? Ongi zaudete, Bai, eskerrik asko, Txalo bere bat beraientzat? Ederkiari zarete! Elkarren artean konektatzea, praktikatzea. Pra, praktikatzea baita Nafarroako gobernuan ere, gora lekukoa! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Se quería agua. Sasoitu zaudete? Txalo, Iruña, txalo! Gora besoak! Txalo, txalo! Zuen errimora! Ya bukatzen dut. Txalo, Bihar txalo! gehiago. Esa es su